Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi, iritsi da ostirala, joan zaizkigu ezkongaben mundu eguna, neumoniaren eguna, baletaren mundu eguna eta kontabilitatearen nazioarteko eguna. Eta azaroa ere, badoa pixkanaka aurrera egiten. Hiri gehienetan gabonetako argiak dagoeneko jarri dituzte, hori bai, oraindik, piztu gabe. Egu berrietarako jatetxeetan lekua topatzea jada ezinezkoa da, eta jostailu dendetan ilararen bat edo beste ikusi dut gaur. Neska, azaroaren 14 da, Gabonak oraindik urruti daude. Bare urrutiago dago martxoa, baina nik esan behar dizuet, jada, entrenatzen hasi naiz. Onenak zarete! Amaia, 31 urte, Lore zaina, 5 edizio korrikako furgonetan animatzen. Loreekin entrenatzen du. Gorazuek! Nik paketekin bat egiten dut. Pakete bat naiz. Maite, 55 urte, tipi-tapa banaketak. Bere ametsa korrikako furgoneta gidatzea da. Momentuz, tipi-tapa furgoneta gidatzen du, mindfulnessa baliatuz. Hartu arnasa eta bota txu. Atzo izan zen korrikaren aurkezpena, beraz badakigu korrikaren 24. edizioa atarratzetik abiatuko dela 2026ko martxoaren 19an eta Bilbon bukatuko dela 10 gau eta 11 egun beranduago martxoaren 29an. 2500 kilometro egingo ditu Euskal Herria gurutzatuz Euskararen aldeko lasterketa erraldoiak. Gau eta egun geratu gabe, 55 urte dira lehen korrika egintzenetik 1980an. Orduko hartan Oñati eta Bilbo lotu zituen Euskararen aldeko ekitaldiak. Edizio honetarako antolatzaileek Euskara gara lelo hautatu dute. Korrikako arduradun den Ane Elordik azaldu zuen bezala, Euskarak denok bilgaitzake. Euskara ez baita muga arnasa baizik. Euskara zubi gisa landu behar da. Euskal Herritar guztian hizkuntza komuna izan dadin nahi dugun heinean kohesio sozialerako tresna ere izango da. Begi bat martxoan beraz eta beste bat abenduan Durangoko azokak ere 60. edizioaren spot argitaratu du aste honetan. Egin duguna eta oraindik egiteko duguna lelopean. Abenduaren 5etik 8 izango da Euskal Liburu eta Diskoaren azoka. Eta gu urtero bezala hantxe izango gara. Atzo kontatu genizuen urturitzen hasi garela, baina ez kezkatu gubatik. Gustura egon ohi gara landako gunean. Elkarrezketa batzuk dagoeneko hitzartuta ditugu. Adibidez, Neomak taldearekin, hauek ere aste honetan argitaratu dute beraien lan berriena, Lasturak Orbain. Gozalatu ditzadan, espektatiben orantzak, berdin ez den ezautua, ta erabaki beharra, amesten duguna zer da, zeinen meatan horrara, noraino heldu daiteke, zama huts baten indarra. Bederatzi kanta biltzen ditu diskoak eta haietako bakoitza beldurrari begiratzeko modu bat dela esan duten musikariek. Seikoten moduan ezagutu genituen, baina orain Alaitz Eskudero Unanuek, Leire Etxezarreta Leharretak, Irati Gutierrez Artetxek eta Garazio Taigi Lasartek osatzen dute Neomak taldea. Musikaren industriako hainbat albiste izan ditugu aste honetan, aipatutako Neomaken diskoa, ETS ere lan berria iragartzen, abenduaren 5ean Konkista lan berria kaleratuko dute, eta aurretik azaroaren 30ean Gasteizen diskoaren entzunaldi
hori gidatua egingo dutela iragarri dute. Eta nola ez, eztabaidarako asko eman digun bulegoren albistea ere bai. Atzo hasi zen 2027ko martxoan egingo duten kontzerturako aurre salmenta. Inigo, korrika urritik dagoela iruditzen bazaizu, ez dakinik kontzertu hau, are, urrutiago? Agujeta dauzkat pentsatze utxarekin. Irulegiko esku atxeden hartu ezazu, guk zainduko dugu zure altxorra. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste mila belaunaldi. Bizirik egon bedi, bizirik egon bedi, bizirik egon bedi beste mila belaunaldi. Debekuetan iraultza zara, garaipenetan ere serki, zuk egiten duzu garena, zuk egiten gaituzu herri. Abesti aproposak gaurko efemeridearentzat. Eskuin esku baten formakoa, brontzezkoa eta lau lerroko inskripzio batekin. Lehen hitza sorioneku. Arantzadi Zientzia Elkarteak 2022ko azaroaren 14, hau da gorko egunez, egin zuen publiko Irulegiko eskuaren aurkikuntza. 3 urte da? Ikusmin barkatu handia eragin zuen prentsaurreko batean eman zuten ezagutzera eskua. Matin Aiestaran arkeologoaren gidaritzapean Arangurenen egindako indusketen ondorioz topatutakoa. Leire Malkorra arkeologoak aurkitu zuen pieza. Ikerketaren arduradunek gaurko egunez egindako prentsaurrekoan azaldu zutenez, Irulegiko aztarnategian aurkitutakoa hizkuntza baskonikozko idazkunik zaharrena da. Eta horrela, sekulako eromena sortu zen. Bihotzean dugun laguntasunak ezin da saldu abesti batek euskaldunaren zoriontasunak mendian gora itsasoan behera eguzkiak ez du ikusten antzinako hizkuntza batean zorionekua. Entzuleok hemen zorioneku gara entzuten dugun bitartean, ari ginen gure gidoian idazten, pixkat bakoitzaren azken hilabeteko harreman sexualak nolakoak izaten ari diren. Bai, ez dugu kontatuko. Dana ez dugu esango, baina gauza bat esan diezazuekegu. Bataz bestekoan, bastante ondo gaude. Elkartzen bada Amancio Ortega nerekin eta gure kontu korronteak esan dezakegu bataz bestekoan de puta madre gaude. Alaxe da. Aizu, zorionekurekin ari ginen tatuajeak eta bestelakoak zeuden. Bai, aurkikuntza iritsi zen eta gerora etorri ziren, zorioneko jartzen duten tatuajeak, zurtzia eskaerak, antikui aldizkariaren bermea, zalantza pare bat, despertaferro arkeologia eta historia aldizkariaren 73. ale monografikoa, bai. Irulegiko eskuan Espainia jarri zuten aldizkari gura. Bueno, Irulegiko eskuan Espainia ein eta guzti ikustea hori bai zen sakrilegioa, baina tira, ez dazken asteetan haserretu gaituen bakarra isasarean bolo-bolo ibili da Euskal Selekzio eta Palestinaren arteko partidaren iragarpenean Espainiako bandera jarri dutela. Bueno, konpondu dute, eta bihar Euskal Selekzioaren eta Palestinaren herriaren aldarrikapena egingo dute 53.000 pertsonak Bilbon. Bueno, hoiek estadio barruan, ze kanpoan mobilizazioetan askoze jende gehiago ibili. Duela 5 urte San Mamesetik Yasser Hamed jokalari Euskal Palestinarrak bere ametsik handienetakoa adirazi zuen Euskal Herriaren eta Palestinaren arteko partida bat jokatu nahi zuen estadio berean. Larun bat honetan, ametsa egi bihurtuko da. Nork abestuko te dio bihar Palestinari partez badute utzi ahots bat bera bizirik minak ez badu lertzen batuaz ez danak baren gauerdiko beldurraz Resionen lora gure ahotsa bedi Gaur zapalduen olerki.
Hementxe Palestinari kantuan ari garen bitartean gure gaurko lehen gonbidatu ere iritsi da, laborategira. Eta gonbidatuak aurkeztu egin beharko ditugu. Azteko azken kafea prest? Bai, kaka hitza esaten badizuet zer? Pixka Kaka? raro. Kaka, ez? Raro. Izen bereko antzezlana zarituko gara Xanti Agrezabala eta Erika Olaizolarekin. Eta Iraiz Lizarraga Gomez bera dagoneko iritsi da, izango dugu gero gurean. Denetarik egiten duen artista da, idatzi, azten antzeztu zuzendu, klasak emantelak, akrobaziak. Zenbat ordu ote ditu bere egunak? Ez dakit, baina gai gehiago ere baditugu. Atzo egin zituzten autogestio eta burujabetze publikoa jardunaldiak EHUn eta guk Izaro Gorostidi ikertzaile eta irakaslearekin hitz egingo dugu. Saharar jardunaldien inguruan ariko gara, datorren astean Bilbon frankismoaren biktimak eta mendebaldeko Sahararen inguruan osnartuko dutelako. Eta nik asteburu honetako arte eszenikoen agenda ere prestatu dut. Hauxe hau menua entzuleok esan dizuegu gosearekin etorri bartzela. Gaur bigarren kafea oso sorik irensteko. Azaroak 14 ditu gaur eta ostirala da ongi etorri guztioi. Bigarren kafera naiz irratian zarete. Zuekin entzuleo, gaur gure laborategian den dantzari bakarra ez dena. Oiana Maritoren agen begunon. Egunon. Ostira da eta gaur igual goiurik jarri dio asteko gogoa handiena dantzari, Begira. Igual profesional asko zegoelako hemen digo goiuri. Bai, presioa sentitu dut. Goiuri Zizarandi, egunon. Bai, egunon. Bez? Emakumea, ostira da. Zer dinau, hain zer dinau. Torri naiz gogo gabe. Bai, konturatu non, baino, buelta man barko zion, goze. Ez dakit ba. Ez. Entzuleo jarriko diot nik goiurik ez daukan energia honi lasai, bigarren kafean gaude, gaur bigarren kafeak 1069 garrena du, ez tira makalak, goizak 10 eta 21 minutu oraintxe zuzenean, azaroak 14 gu 3 edo 4 hobeto esan da, hurrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ongi etorri guztioi, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Esperantzak, nigan nahi ditut beldurrak, hanka sartzeak zalantzak, bengo zaldatu ditzadan, espektatiben orantzak. Berdin ez denez autua, ta erabaki beharra, amesten duguna zer da, zeinen beatan horrara, noraino heldu daiteke, zama huts baten indarra. Ze polita. Oso polita. Bai. Onartu behar dizuet, nik gaur entzun dudala, bi egun terdi dira, diskoa kaleratu dela, baina genuen orain arte entzuna, eta kantuanekin abiatzea erabaki dugu, oso ederra egiten zaite Neomaken azken kantu hau, nolabait, diskoaren ez barkatu ez azkeneko kantua, 9 kantuko diskoa da, 6. Esperantzak, oso kantu ederra. Gure txatean dagoeneko aipatu digute, esan digute, egunon gaztiak, indiokerrek, egunon gorkak, korrika bukatzen dan egunean, nire urte betetze bezpera. Ondo gorka. Zorionak, horregatik, 2027an bulegok emango duen kontzertuagatik. Etorkizunean bizi da gorka. Bai, esango nuke. Ja, ez da, bulegoko sarrera badaukat, hombre, pistan, jujujui, ai, ama. Nire maite duta da, Durangoko azoka prestatzen, a ber, gorka, atzu ere hori izan zen zure maite duta. Egunero maite dut berarekin ezin gara etorri ona, Ezin da.
Batzuk hemen 1069 maite dut daramatzagu, buruari zuku ateratzen ez dagoen tokitik. Jon Kas, Julen Alonso, Maider eta gehiago, bueno, ondo da, elkarrezetatuko ditu Gorkak. Eta nola naun igandeako katarroa daukat gaur eta bihar deskansoa. Gorkak dio, nik ez dut ligatzen. Bueno, esango izu Gorka, hemen ere esan dugu, bataz bestea zari ginela. Baina, gure... Zerbait esan nahi zuen horrekin? Bai, nik ulertu dute, baina... Estatistikak dio, Euskaldun batek jaten duela bataz bestea astean oiasko bat. Bai? Zuk aste honetan oiaskoa jan alduzu. Bai. Zuko Juri? Ez. Bueno, hor dago bataz bestekoa. Hau baino argiago azaltzerik ez dago. Egunon, nire maite dut da atzo gabeko kontzertuan ze ondo pasa nuen gaur aje pixkat, baino ostirala. Non ibilidan ekane altzela, ikusi dut dabadaban egon dela. Kolektibo Panameran kontzertuan. Kolektibo Panamera zen hori, enekin ze kontzertu zen. Nire lagunak ere fan ziren. Bai, gainera nekane uste joan dela lagun baten behartuta edo, pixkat horrela. Bueno, behartuta ez, baina joango nahi zurekin eta gero gozatu. Eta ajea, Ez que dabadaba iritsi eta garagardotxo bat eta bi eta hiru erresartzen dira. Bai. Ez? Esan nuke nik behintzat. Niri inoiz gertatu izan zait behintzat. Bai. Zuri ez. Niri ez. Bataz bestekoan hortxe gaude. Garagarotan ere bataz beste. Hau da bizitza. Guren zulei galetuko diogu zen mozazkeneko hilabetea? Zer gara, David Broncano? Berak egiten du galdera hori. Bai. Rosaliak esan du azkeneko 30 egunetan... Azkeneko urtean irakurri besterik ez duela egin. Letrak sortzeko irakurri aritu dela esan du. Eta hori, 1,2 bagizu Broncanok puntuazioa 1,2 eta bagizu zergatik 1,2 txertatu dute irizpide berri bat zerrendan. Zer Rosalia kontatu zuen esnatu hilabete honetan gau batean esnatu zela orgasmo bat edukitzen. Eta jarri diote 1,2 puntuazioa horri etzegoen oinarrietan etzegoen baloratuta. Bale, ordun, sexua da bat? Penetrazio koitoa da bat? Koitoa da bat? Petin da 0,2 eta masturbazioa 0,5. Vale. Eta amets bustiak izatea? 1,2. Amets bustiak orgasmoarekin baldin badira. Bai, hori da. Kontua da hori oso zaila. Ze koitozentrista planteamendu hau, ez? Oso zaila, oso pertsona gutxiri gertatzen zaiela hori. Ze petinetik koitora? Ez dakit petina horrela dan, Petinarena ez dakitzen baden. 0,2, bai. Seguro zaude? Seguruko baietz. Ni ez nago ziur. Benetan ari gana Broncanok ze puntuazio ematen duen hemen irratian esaten. Bai, bueno. A ber, nine bien jakin nahian Goiuriren azken hilabetea zemuzkoa izan dela. Esan dizut ba? 0 patatero. 0 patatero, Goiuri. 0 patatero. Jo. 0 patatero. Vale, ados. Ez petin, ez ezer. 0 patatero. Vale. Baino, vale. Ze galdera gehiago dauzkazu? Bueno, zein da zure maite duta? Zerotik aratago zer dago? Ez que zero esaten badizut, ze gehiago jakina. Ez dizut zeroren desgolosea egin, zero delako. Ez, baina badakizu zer nintzen pentsatzen. Batzutan, amets guztiekin ezkarela gogoratzen. Eta guen bapatean igual pentsatzen jarreta esango duzula. Duela 2 aste izan nuen amets guzti bat. Eta orduan horrek emango liguke, ez dakit, 0,5 eta 1,2 gizartean. Hori edez. Nik zer erantzun dut. 0 patatero. Iana Maritoren agen bezura azken hilaitea zemuz joan da. Nik ez dut erantzungo. Edo behintzat Broncano gonbidatu izir nago kriston ordaintzen dira, ordun. Erantzungo. Ez du ordaintzen? Zeo ongoa hortartian. Ez dakit. Tortilla pintxoa igual. Euskalo. Bueno, oin ez dut erantzungo, ez. Ados. Ez. Eta bestela ondo zaude? Oso ondo, bai. Azken hilabetea hortik aratago zer moduz? Ona, ez da dana horta mugatzen, ez? Noski ez, horretik aletzi du zer mozoen. Eta bestela ere ondo, ez? Bestela ere, bueno, erantzun du pixka bat, erantzuten hasi da. Tentsioa somatzen dut nik... Zuk badakizu zerren milisegundu bat? Oiana Maritorenak hori erantzungo ez duela esan, eta erantzuten duen bitartean igarotzen den denbora. Dakizu, aktorea naizela. Gure izarra. Azken hilabetean aktori izateko beharra izan duzu? Bueno. Goiuri zein da zure maite dut, mesedez? Ostirala da, 10:08. Nabari da, eta eguaizi ez da joan, eta hemen gabiltza astoratu xamar. Eguzki ekaitza zeruan, eguaizea lurrean, eta aire desente gure buruan. Baina maite duta zuen eskuan, Goiure Zeizarrelea. Zina zure maite duta. Nere maite duta da...
atzo irakurri nuen albiste bat, dela 21 pertsona epaituko dituztela Gasteizen abortatzera zijoazen emakumei jazartzeagatik. Kontua da, Askabide klinikaren kanpokaldean jartzen zela pertsona talde bat, emakume gaixoak abortatzera joaten zirenean, emakume horiek gaizki sentiarazteko, iritziz aldarazteko, edo epaitzeko, besterik gabe, nik uste dut arrazoi nagusia epaitza zela naiz eta beraiek esaten duten laguntzeko daudela han, eta eskaini nahi dutena dela, ez zaude bakarrik lagunduko zaitugu guk, erabakitzen baldin baduzu aurdunaldiarekin aurrera egitea. Bueno, kontua da epaitu egingo dituztela eta asko pozen naizela, ze iruditzen zait oso itxusia momentu horrelako une zaurgarri bat aukeratzea, horrelako jazarpena egiteko, horrelako superioritate moral batetik. Ni joango naiz, astelen goiz batean, klinika baten kanpokaldean jarriko naiz, eta jazartuko ditut ona datozen emakumeak jakin gabe, emakume bakoitza zergatik doan ara, zer gainera ez dakite emakume hauen historial klinikoa, eta eskerrak, eta ez dakizkite pertsona hauen arrazoiak eta eskerrak, baina area joatea, eta emakume bat klinikan sartzen ari dela ikusten duzunean, zuk erabiltzea, zure, askotan erlijioaren izenean gainera, zure etika, ez dakit, zuk uste duzu, zaudela zu beste maila goren batean, eta erabiltzea hori honetarako, iruditzen zait oso itxusia, eta orduan posten naiz, nire maite duta da, epaitu egingo dituzela pertsona hauek, aizu. Eta behintzat, rato txar bat pasa ezatela epaitegietan, epaiaren aurrean. Beti jakin duzu nola egin. Oiana Maritorenak enbe. Jo, horrelako maite dut baten ondoren nerea eskaxak gelituko da, baina bueno. Maite dut neomak, hori bai, aipatu behar dut orain, ze beraiekin oso momentu honak bizi izan ditut, bai kotxian eta baita kontzertu askotan ere, eta uste dut oso lan ederra egin dut, oso politiakin dituzten, baina etzen hori nire maite duta zen, badakizuen bezala ni Donostian bizi naiz, eta Donostia hiri euskalduna edo euskaldunena, hiriburu barkatu euskaldunena dela esan ohi da, eta nik askotan ez dut ala sentitzen, edo nahiko nukena baino gutxiago entzuten dut euskara, baina atzo goizeko 10 aldera Donostiatik eta erdigunetik nindoala, inoiz baino euskara gehiago entzun nuen, eta harrituta eta pozik joan nintzen. Maite dut entzutia eta hola sentitzea ez dudana maite da horrek harritzea, ze horrek esan nahi du, egunerokotasunan ez dudala horrela bizi edo ez dudala horrela sentitzen. Baina bai, harritu ninduen ezagik goizeko ordu hoiek ziren eta euskalduna goizateatzen gean kalera paseatzera edo, baina bai, eta posposi joan nintzen Grosetik Antiguara, eta hoxe. Nik pixkatola gai harinagoetara joko dut oraindik, ze zure maite dutak, zuen bere mamia. Nik maite dut hemen irratiparetik pasa eta gu agurtzeko beharra daukan jende hori. Are gehiago, nik maite dut errepidaren beste aldean egon, eta errepidea gurutzatzen dutenak ona etorri eta guri kaixo esateko. Bai, benetan, Eta batean pasa izan dut zait, arratsaleko 7 o 8 hemen egon lanean buru horrela gailu parean sartu eta ez da gize, eta batean konk, eta agurtzen gaituen jende horirako bat, Fernando esaterako. Eta ikusi zaitu ja, eta ate irikita, etxeak ordu izango, Fernandino, haintxe juguno, bukatzen nahi nago, baina hemen hain itxoan da. Bueno, animo, Eta haizu aldatu izu pixkatola humorea eta aldartea, eta orain txere, jendea gelditu egiten da, guk begiratu arte, eta agurtu izan arte. Eta hori da nire maite duta. Kontatu dut irratian etorri zirela aurreko handula 2 aste edo 2 mutil gazte galdetzera ea Marokoko gidabaimena hemen berritze ote zen. Lokal honetan. Egia da, askotan gertatzen zaigu... Fotokopiak eskatzen dizkigutela. Fotokopiak egiten dituzue, edo argazkia, dene irako argazkia egingo zen idakete? Ikusten dituzte bideokamarak, ikusten dituzte tripodeak, mikrofonoak, irratiko materialak, ordenagailuak, fokoak... pentsatzen dute, akaso, hemen egingo dute. Baina, hau izan da, benetan, eskaera bitxiena.
Kaixo barkatu, hemen berritzen da Marokoko gidabaimena eta DGT-ko argazki bat erakutsi zidaten. Eta nik geratu nintzen, esanien, ez dakit, hemen ez, baina gainera ezin dizut erantzun nora joan behar duzun, ez dakit oso ondo, zehazki zer egin nahi duzun, gaina gaztelania ez galdutu zidaten, baina gaztelania guztiz ez zuen menderatzen, eta orduan hortxe, baina horixe zen galdera, eta hortxe DGT-aren argazkiarekin etorri ziren ere bana. Gorkak berak esan du, zea raro, ni beti geisten naizenean, beti begiratzen dut. Geisten zarena nora Gorka? Tolosara, hombre, noski. Etortzen zara ona gerra pixkat ematera. Hemendik Sabeletik mundura, mezu bat daukagu. Zer dio? Hasi barko duzu zenbat kafe azken hilabetean galdetzen gonbidatu guztiei. Opa, begira. Iraitzietzaio lorpega gilegi aldatu. Ustu... Usta, bueno. Uste dut ez duzuela nahia ulertu. Ez, nik ez. Bueno, bakoitzak hemen berren interpretazioa egiten du. Bueno. Ez dakit den galdera, esaldi zintzo bat, literalki ulertu behar. Zintzoa izan daiteke, Noski baiet? Badakizu, ikusten duten begien arabera, errealitatea edo esaldiak. Zuek ez duzu inoiz erabiliko, ez zaten kafezaleak. Baina ulertu dute. Nik inoiz erabili dut, aizu, aspaldiz du kaferik hartzen. Beste zerbait eskatzen. Konotazio batzukin. Ingo du kafea, besarkada eta danakoa. Josus, iztegiak ematen dituen aukera guztietatik. Hori erabiltzen duzu? Jo, baino, begira, Sinonimo ederragoak eta badaude, Bai, baino... uste dut, Euskal Imaginarioan ere badagoela... Bueno, Sabeletik mundura, mesedez, erantzun... Argitu guzuzten nahi zenuen. Benetan, galdera zintza zen, ea zenbat kafe hartu duen gonbidatuak hori ote den galdetu behar duguna, edo beste asmo bat zenuen. Entzun kantu hau, Eta ea zer esan nahi duen Xabi Bandinik, Kerobiaren itxasoa kantu honetan. Itxasoa Ez dakit kantu hau nahi nuen. Horentxe zalantza daukat. Bai da ez da, iraitz? Bai, badator. Bai. Denbora da ez dugula hartzen kafe txori. Zer esan nahi du Xabi Bandinik hemen? Egia esan orain arte, nik uste. Hori. Bai. Bai, pixka bat, bai. Entzuleo goizeko 10:36 minutu dira, ez dakite argituko diguten gure entzulek kafe bat hartzearekin zer esan nahi dute ziguten, baina hemen gaudenotatik, Oianak eta Goiurik ez dute kaferik hartzen, hori besterik ezin diezazuek esan. Zuek ez dute kaferik hartzen? Ez, egia da. Horregatik, horren ezin dizute galdera hau egin. Ez, ondo. Ondo, baina horpegi arraura jarri duzu, Esan dakoa goizeko 10:37 minutu eta aurrera guazela gure gorko lehen gonbidatu orkestera. Gero kafearen inguruan galdetuko diogun ala ez. Joango gara ikusten saioak aurrera egin ala. Entzuleo, kementxe zarete bigarren kafean, naiz irratian, gaur egoizea jota ere bai. Keep calm and bigarren kafea. Iraitz Lizarraga Gomez, Zizurkil. Aktore, zuzendari, idazle, irakasle, sortzailea. Oholtza, ikasgela, oiala, trapezioa, liburua, denak ezagun eta etxe. Denetan sortzen du Iraitzek. Izan ere arlo askotan trebatu eta aritzen den pertsona dugu. Ziurraski beti, gorputzetik, mugimendutik eta dena emanaz eraikitzen duena. Txikitatik izan du gustuko antzerkia, eta antzerkirik gabe ez litzatekeela bera sentituko dio.
Pedro Otaño eskolan hasi zen, eta ondoren Zizurkilen bertan antzerki talde bat sortzean, hortxea hasi omen zitzaion barruan antzerkirako grina sortzen. Horrela, antzerki ikasketak burutu zituen arte eszenikoen tailerrean taen. Antzerkigintzan doktoratu da, historian ere lizentziatua da, eta beste hainbat titulu eskuratu ditu. Lehen esan bezala, arlo askotan trebatuz. Antzerkia ikasten ari zela, Sebastopolen trapezioak probatu eta zirkoan murgildu zen. Argi ikusi baitzuen hortik ere bideratu nahi zuela bere ibilbidea. Harrezkero zirkoaren baitan denetarik landu du. Soka, telak, akrobaziak, dantza aereoak. Oso goiz hasi zen telebistan aurkezle, trikitraka trikitron saioan, eta antzerkian 25 urte daramatza dagoeneko. Denbora honetan guztian, konpainia askorekin aritu da. Haur, naiz helduentzako obrak antzezten. Zapaldu marra, zaldi urdina, magia lapurra, datorren urtean hobeto, bajinaren bakarrizketak, amak. Zirkoko klaseak Ikerren alabari ematen zizkiola iritsi zitzaion gure zirkuan lan egiteko aukera. Eta zalantzarik egin gabe, baiezkoa eman zuen. 2017tik 2023ra aritu zen bertan, lesio batek ustera eraman zuen arte. Goenkale telesailan ere ikusteko aukera izan dugu, eta orain gutxi Patxi Bizkertek zuzendu duen Onbuaren itzala pelikulan ere bai. Hori gutxi ez, eta zuzendari lanak ere egiten ditu. Lanku kultur zerbitzuakek proposatuta euren bilan zuzendu ditu dagoeneko. Teia putupean eta itzaliko bagina. Bertsolaritza eta antzerkia uztartu ditu horrela. Gainera eskolak ematen ditu unibertsitatean, eta antzerki eta ipuin kontalari gisa, bestek idatzitako pertsonaiak gorpuzteaz gain, propioak ere sortzen ditu. Ipuinak idatzi baititu. 3 liburu idatzi ditu bere lehengusinarekin. Azkena, 10 marra. Iraganeko ezkutuko historia asko kontatzen dituena. Altxamendu militarra, emakumeen ahotik azalduz. Gure tartea luzatu egin beharko dugu hainbeste konturi buruz hitz egiteko beraz, has gaitezen. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Iraitz Lizarraga Gomez. Egunon. Egunon, eta ongi etorri. Bai. Bueno, bi galdera egingo dizkizugu, galdera serio xamarrak, ez dutenak kafearekin zerikusia, eta ez da ere zure sortzaile bidearekin zerikusirik ere. Bueno, izan dezakete, zuk nahi ezkero, kontatzen dizut. Bi galdera egiten ditugu, eta gonbidatuak bi galdera horietako bat aukeratu behar du, erantzuteko. Bakarrarekin konformatzen gara. Bitatik bat, bale. Bai, lehenengo galdera da, imaginatu orain badatorrela zinema zuzendari bat, eta esaten dizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina bida, ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu ezaket soilik etapa bat. Ze etapa aukeratuko zenuke, zuk pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da lehenengo galdera. Eta bigarren galdera da, hau, jendea ez da inbeste ausartzen, hau erantzutera, ea nola irudikatzen duzun, edo behintzat nola gustatuko litzaizuken izatea zure funerala. Esan bezala, nik biak bota ditut, eta orain zure esku, pelikularena edo hiletarena erantzutea. Nik hiletaren aukera. Bai, begira, gonbidatuen artean... Azken aldian gutxi gertatu zaigu, baina denboraldi hasieran gehiago gertatzen zen. Baina azken aldian jendeak pelikularena, hiletaren osun. Ez, hiletarena. Bueno, nahi gustatuko litzaiake, kontatuko izuetu? Noski. Nekin bizitza hontan ingurune okituten pertsonak, eta, maiten nautenak, eta, agur on bat eman edidatenak, ernioa iotzia, aldunak bintzat, eta gero jetxi, eta antxe bordatan, maiketako ehar bat itea, ez da gizenek ordainduko, igual segurokin daitzin berko, izaten daukera, dirutxo bat usteko nunbait, bai. Bai, eta gero, erromeri txiki bat, baina erromeri bat, soia. Ez, a lo grande. Pixka makarria. Bai, makarra da batzuk hortxe, zelatungo bordatan. Ondo, horrekin nahikoa. Nahikoa, desente da, ez? Desente da, bai, ez da hola... Hain soia etzaigu geratu azkenean historia. Baina izu hola sentitzen baduzu, hola bedi. Hola bedi eta albalin bada mendik urte askotara. Baina ala izan bedi. Bueno, aurkeztu dugu, Iraitz Lizarraga, Oiana Maritorena genbeke osatu ohi duen aurkezpen sendo eta ederre horretan. Eta, gure ohiko bigalderak egin da, Oiana, uste dute, zuri dagokizula jarraitzea. Osondo, kaixo, eskerrik asko, honea tertzagatik. Iraitz, nik esan dut antzerkia ikasi zenun, Pedro Otaño eskolan hasi zinen, gero Zizurkileko taldean hor grina sortu. Berehala ikusi zenuen? Nahi zenuela hortik nahi zenuela?
Bai, esan bezala eskolan, ja hasi ginen antzerki ikasgaia zaparte, nik uste, ez dakit bagenukan antzerki ikasgaia, baina guk asmatu ingenun. Guk ikasgai guztietan sartze genuen antzerkia. Eta guain diguatzen naiz, euskeran lan bat inbartzan, ez? Denez guatzen zen iguruz, eta guk, guk antzerkia ingo dugu. Eta dena antzerkiak, inda gero antzerki taldea sortu genunen, zizurkien, hasi ginen larun bat goizetan eta etortzen zitezkigun irakaslek, ez? Eta haiekin, asko sonden roiatze ginen. Eta gero, bere jute zeanen, gu gelditzen ginen gu bakarrik, ez da gizien bat urte izango genitu, baina bakarrik kulturetxean, ez dakit nola uste ziguen, eta segitzen genuen antzerkik iten, improvisatzen, batzutan ez da bazkaltzea junez, ordun. Eta zurekin hor antzerkia sortzen aritzen zen jende horretatik norbaitek ere jarraitu du bideo honetan? Bai, atxuzian, Idoia Barandiaran, atxuzan, Ainere Tolosare bai, talde hortan zeon, eta bai, atxudia guain arte, batzuk, beste bide batzuk hartu dituzte, edo bigarren plano batean utzi dute, baino bai hortikan sortu ginen batzuk bai. Eta aipatu dut, zirkoa ez, nola ikastaro bat ez, trapezio ikastaro bat egin, eta ikusi zenuen, hemendik zerbait badago gustora hartuko nukeena. Bai, oire, izan zen engantxe bapatekoa, ez, niguatzen ez nola inun ikastaro bat, eta ikastara bukatuta oporreta junitzen ere izpakin, guatzen ez agujeta nola sentitzen itxun, da esaten gustatzen zaizkit. Bai, Gustatzen zaizkit, eta jarraitu nahi detonekin, da hortikan ja argi ikusi nun, oporretan guatzen ez ikusten itxun kolumpio guztatik zintzilikatzen eta aizparraro behiratzen zian, baina eta bai, barruztikan jeitsi gabe. Noiz baita ipatu duzu zure buruarekin gogorra zare edo zorrotza agian. Horrek lagundu dizu mundu honetan uste duzu bagian, gauza batean hasi eta horti bideratzen, saiatzen, trebatzen... Bai, esan daiteke disiplinatu xamarra naizela, batzutan gehiegi, ez? Baina nik uste bai, ez, olako eta gehien bat zirkoa bezalako disiplina batean behar dezu, ez? Egunerekotasun bat mantentzea, entrenatzea, trukoak ateratzezteanean behin da berriz eitea, eta nola baiteko buru horra izatea, bai. Nik uste behar dala, pixkat. Esan dut gauza asko egiten duzula, baina hoien artean uste dut aktore, ez? Esango zenukeela zarela gehien. Azken aldian amaken ikusi zaitugu, ni berarekin nago. Eta nahi nun pixka bat kontatzea zer den amak edo nola bizi izan duzun, eta zein izan den erronkarik handiena zure pertsonaia sortzian. Amak amatasunaren inguruko ikuspegi ezberdinak ikusten dira, pertsonifikatuta baita ere ez, amatasuna eta ez amatasuna bizitzeko modu ezberdinak, eta nahi tokatu zait, ez amatasun hori bizitzea, eta holtza gainean defenditzea, eta gauza asko nahastu dira, batetikan konektatu dut nire benetako ez amatasunarekin, nire ingurukoen amatasunarekin, eta holtza gainean, eta ja aspektu teknikoagoi begira, gehiena kostatu zait, ezer egin gabe egotea. Eta isilik egotea. Zen nire pertsonaiak, obraren lehenengo erdi aldera arte dola, esan daiteke dela ikusle moduko bat, observadora, esango genuke, da ikusten pixka bat, eta temperatura hartzen, holtza gainean gertatzen denari. Eta, karo, geldik, batez ere, isili baino gehiago geldik egotea kostatu zait. Eta hogatzen naizen saiotan, proposamen bat bestean atzetik handa. Gaina denak oso paiasoak eta oso klaunak, ez? Azkenean, pixkatortikan jotzen denik, ez? Eta, erronkan netza baino gehiago zuzendari antzat, igual, moztu barri zen bastante. Hau beste bateak utziko dugu. Baina, ondo. Nola ikusten duzu hori adibidez? Uste dut, elkarrezketa bat irakurri dut, eta aipatzen duzu, ze gaina zuzendari ere izan zara aktorekin lan egin duzu ez, beste aldetik. Eta aipatu duzu, entxeguetan, askotan sortu egiten dela ez, aktorei esker. Nola bizi izan duzu adibidez amaken hori? Batzuetan moztu behar izatea igual aktore bezala, eta gero zuzendari gisa, bai ikusten duzu aktorei askatasun hori eman behartzaiela? Bai, nik ez dut, badakit sortzeko modu asko daudela, baino nik honekin iten dut bat, ez? Eta hau da nire lan egiteko modua, eta hau da gustatzen zaidana, eta bai aktore bezala, eta bai zuzendari bezala. Ez holtza gainean, netzako aktorea sortzailea da. Aktore eta ez da bakarrikan testuan dioena errepresentatu edo transmititzen duena, ez? Orduan zentzu hortan, gustatzen zait ensaio prozesua izatea
bai, sortze prozesu bat benetakoa probatu, gaizkin gauzak bota, atzerain, eta aktoren aldetikan proposamenak egotea, zentzu guztitan bai. Eta uste duzu badagoela egoten dela horretarako aukera, pentsatzen dut konpainiaren edo antzeslanaren arabera ezberdina izango dela, baina zuk sentitu izan duzu askatasun hori pixka bat zure proposamenak egiteko? Bai, ni lan indeten konpainia gehienetan, eta lan indeten zuzendari gehienekin, bai, aukera izan dut proposamenak egiteko, eta inkluso gidoi aldatzeko, eta azkenean, esate baiazu, egala, kriston balio literarioa duen gidoi batetaz, nien hitzak ausartuko, ez, ostras. Baino, nahi tokatu zaizkiten proposamenetan behintzat, bai, aukera eduki. Eta zuzendari gisa, konta iguzu, lankuren lan hoiek nola iritsi zitzaizkizun proposapen hauek, ez? Teiatupean eta itzaliko bagina egin duzu dagoeneko beraiekin. Eta bain, 3. bat indeu, baina ez izena etorriko. Txepeldunak. Oantxe estrenatu dugu, dela 3 aste edo, jartzunan estrenatu genuen, eta laster bilabonan edo ongoa, abenduan, ez da malauian uste dela, bai. Nola izan zen, nahi lankutikan etorri zitzaian proposamena, pixka bat bertsoa eta antzerkia uztartzeko obra bat egitea zeukaten helburu aurrentzako, eta hortik handa, patian esaten monto. Gidoia eta zuzendaritza, eta ostras, bale. Gidoia, bai, baino bertsuak. Karo, esan behar nun, bai. Bai, bertsuak, eta, karo, gero hemen bertso mundun, bakigu nolagean, eta bertsolarik, eta ostras, eta ni sartu behar dut, bertsolari izan gabe mundu hortan, eta sartu nintzen. Eta zuk sortu zenituen, ni pentsatzen un akaso, bertso batzuetatik abiatuta izango zela edo? Abia puntu bezala zauden Uxu Alberdin etxeari buruzko bertso batzuk. Baino gero bertso sortak nik sortu nituen. Egia da gero obran aktore daen Uxue Alkortak zuzendu zitula eta proposamen berriak egin zitula, baino hasiera batean teilatupeanen bertsoak nereak zian. Eta hoxe, lotxaik, bate lotxik. Gero urrungoan itzaliko baginan ez proposamena desberdina izan zen, horri izan zian Lokatz Loreak izeneko taldeak, 3 neska gazte dira, haiek sortu zuten obra, gidoia, bertsoak, oso landuta zeukaten ja, eta nire papera horri izan zen bakarri zuzendariarena. Eta 3. hontan, gidoian nik indet, baina bertsoak Uxue Alkortak inditu, eta hortxe, elkarlanean atu geha. Eta nolako esperientzia izan da? Oso ona, bai. Bueno, nahi bertxolaritza eta hola txikitatikan gustatu zait, ez, sortzea, eta gehien bat bertxo paperak, eta eskolan asko gustatzen zitzaian. Baina, egia da, enaizela bat ere, ez dakit, enaiz esperta, batez, ez, keba. Eta zalea, plazan tokatzen bali mazaizki bertxolari, oso ondo, baina, bestela enaiz berezikiola zalea. Orduan etzako esperientzi bazan, eta erronka bazan, eta egia esan ona izan da, ez, eta gero baita ere, zuzendari bezala, aktorekin lana itea eta bertxolarekin lana itea oso desberdina da. Dantzarikin lan itea desberdina den bezala, edo zirko artistekin lan itea desberdina den bezala. Ez beste kodigo batzuk dira, eta orduan, tokatu zei pixka bat itea trasbase hori, ez? Aktoren eta zuzendaritzako lenguaiatikan, nola, ez, hortan aditua ezten bati nola transmititu. Eta, egia esan oso asko ikasi, Bai. Eta gure zirkoa aipatu dut, ez? Hortxe sorreratik ibili zinen, zer moduzko, esperientzia izan zen bertan, eta hainbeste arrakasta duen, ez? Eta jendearen zatain garrantzitsua den zirku honetan parte hartzea. Joanetzako kristona izan zen. Nik beti esan ez, ni beti esaten unez, nintzala aktore bat trapezioan ibiltze zana. Ni ez da konsideratu nere burua trapezista bezala edo aireko akrobata bezala, baina justo 5 urte hauetan aukera izan dut hori bizitzeko, eta nire lanbidea hori izateko. Eta zentzortan izan da opari bat, netzako. Ez nun espero inundik inoa, ni ataka hortan egongo nintzanik, eta egia esan hoxe, opari bat, eta oso eskertuta gure zirkoai, eta eman diten aukera horregatik ez, karabanan bizi, karpa, montatu, desmontatu, eta igual gorrena hoi izan, justu montatu eta desmontatu gorrena, baino bai, eta gero publikoak, ez, nola eskertu duen, ez, leno etzego nolako aukerarik hemen Euskal Herrin da, eta bapatean, olako zerbait sortzea ausartu, ez,
eta publikoak ze erantzun eman du, da, izan da kriston regalua. Eta 5 urtetan, hastian ez dakiz zenbat aldiz, txalo zaparra da horrekin etxea jutea, eta, gestionatzeko ona, baino, bai, bazka bere gauzak, bai. Eta nola ikusten duzu zirkuaren egoera eta antzerkigintzaren egoera hemen Euskal Herrian? Ze aipatu dugu, aktore zara, zuzendu dituzu, bertsolaritza eta antzerkia uztartuz, zirkuan ere berdinkirekin aritu zara, berdinki konpainiarekin ere hor zuzendari lanetan, edo laguntzaile hor. Orduan, nola ikusten duzu gero egoera? Badago publikoa? Publikoa, ez dakit esan. Egia da, zirkuan egoera hobetzen ari dala, pixkat balio gehiago ematen ari zaio, gehiago edatzen ari da, eskola pila bat sortu dira, eta zentzu hortan, badago kantera bat, eta ikusle kantera bat baita, ez da, ez joten bakarrik praktikatzea, zirku disiplina, baizik eta gero, interesa sortu zaio, eta ikustea juten dira. Ikuskizuma bali bada, ikustea juten dira, ez? Orduan zentzu hortan ikuste kriston pausoak eman diala Euskal Herri, ni hasi nitzanetikan, ni guatzen ez Bartzelonan zirkoa ikasi, eta hona etorri nitzan da, esaten, ez dakin un entrenatu. Ez nekin un entrenatu, eta lonjak bilatzen, soka bat zintzilikatzeko, gero topatu nun hor rasbinenea zola, justo nire txonon. Baino etzeon, eta guain, batean, badaude kriston leku pila eskolak ez besteik ez bada, eta hau pixkate isladatzen da programazioan, egia da. Gero eta antzokitan sartu da zirkoa, pixkanaka, karpa hor dabil, gure zirkoko karpa hor dabil, Euskal Herrian zehar, eta garapena eman da, aldortatik. Eta Euskal Antzerkigintzari buruz, zer esango zenuke? Hora ez dakit, gehiago kostatzen zait. Ni beti esaten dut antzerkia beti daola krisi egoeran, ez? Baina idala gure habitat naturala, edo gure bizitzeko modua, ez dakit zorionez, zoritxarrez. Bazterreko superviviente batzu dira, ez? Ez dakit. Zaila da. Nere ustez, kalidade aldetikan, Euskal Antzerkia dago oso maila gorenean. Oso kalitate honeko lanak egiten nahi dira, berritzaileak, apustu handiak egiten nahi dira, gero publiko aldetik, normalean antzokia betetzen dira ohiko konpainiakin, ez? Etiko konpainiakin eta... Iniz esan digutez, ekoizten dugula askotan konsumitzen dena, edo programatzen dena baino gehiago, ez? Bai. Sensazio horrekin naho ni behintzat, ez? Baina, ez dakit hor... Ez nuke esango, ni katastrofista jartzaetze gustatzen da, baina eske esateizu, krisi egoera hortan bizitzen ikasi deula iruditzez. Eta, igual gustatuta denek ez egu. Mugatxo hortan bizitzea, ez edo? Eta jozo, eske gauden, eske jo. Inigok programatzaileak aipatu ditu, eta zu noiz baita esan duzu, gustatuko litzaizukela programatzaileak pixka gehiago arriskatzea, ez? Edo, gauza ezberdin gehiago programatzea. Bai, alde hortatikan ikusten dutela, ez? Pixkate, arrisku puntu bat hartzea, ez, berein gain, eta gauza desberdina programatzea, baita ere herri txikitan, ez? Askotan antzokia hundietara, edo junbarri izaten dugu, edo hiriburuetara, ez? Nik bai eskatuko niekela herri txikitara, lokal txikietara eta ekartzea, apustu berritzaileagoak, edo eske pila bat daude. Bai. Eta iraitzek, hau nik berari noiz bai galdetu diot, baina, agian pentsatu du gehiago edo badauka, iraitzek zerbait sortu nahiko luke? Bai, iraitzei da prokrastinatzen askua, baina ja tokatzen zaio. Bai. Bai, eta emaia urte bat obi, baina bai, hemen, eske burundo, eta atera barra daka. Eta badaukazu, burun esaten dezunen, badaukazu ideia txoren bat, aziren bat badago nondik hasiko zinateken edo, kauz, hainbeste arlo ere jorratzen dituzu, hori guztia ere, ez dela errexagian, ez dakit? Bai, oso nerea izatea nahi nuke, eta orduan neretik eta nere gorputzetik abiatukan zerbait. Eta zuk esan dezu leheno nik gorputzetik sortzen dutela eta alaxea izango da, abia puntua gorputza izango da. Eta pixka gustatuko litzaiake uztartzea, nik nere bizitzan landu ditudan alde guztiak, ez? Bai, antzerkia izatea ari nagusia, baino baita ere zirkoa sartzea, eta dantza pixka bat, eta
Eta, bueno, nordak iguain gitarra ikasten hasi naiz, Opa, auskalo. nahian gitarra ere bai, edo Igual. euskalo, ez? Auskalo. Aha. Eta adibidez, buruan daukazu bakarrik egongo zinatekeen holtzan edo... Hoi ez daukat horren argi, gustatuko litzaiake ekipoan edo lantaldean bintzat jendea, otea, hoi dudik gabe, bakarri lan egitea oso gogorra da. Nik asko entrenatu ez bakarrik eta gehiegi pentsatzea eta ez. Eta nahi gustatuko litzaiake sortze prozesua bizatea zerbait partekatua, ez? Eta jendakin gero ni holtzan bakarrik egongo naizeno ez daukat argi, ez daukat argi. Egia esan ez, bueno, ikusi barko genuke. Bueno, esan dugu urte bat edo bi. Bai, gehiago ez, Hemen eukiko dugu buruan, Bai. Bakizu jendeak ja 2 urtetarako kontzertuak eta programatzen igual ditula, jasi bai, hori da, jasi zaitezke data jartzen. Bai, hori da. Ez mesedez. Ez, inigori burko mina ematen dio horrek. Estresatu egiten zaigu Bai, nire gizajoa. bai agobiatu naiz. Eta esan dut, ipuinak ere sortzen dituzu, lengusinarekin ere lantaldean, begira, aipatu duzu lantaldean sortzearen garrantzia, Bai. esperientzi politia hori imaginatzen dut. Oso politia, bai. Eta gaina izan da, bueno, biogea sortzaileak, ez? Baina beti beak lan indu bere bidetikan, eta nik nire bidetikan, ez? Eta, bueno, beha ilustraziotik, eta arte derretatik, eta nire jo antzerkia, eta zirkua, dantza, eta barta. Inoiz ez ginen hola elkartu, ez? Naiz eta biak gure artistioan ibili ez ginen elkartu, eta bapatean aukera eman ziguten zizurkileen festen arira, ospatu ez ziren festen arira, pandemia zala eta ipui bat egiteko, eta, egia esan kriston esperientzi izan zan, oso ondo funtzionatu genuen, gustatu zitzaigun laniteko modua, eta bigarren liburu bat ateratzea erabaki genuen, eta baina 3. bat. Marra, montxe atera berria labetik. Aize hartzera noa, hemen digutxira. Goizeko 11 ditugu eta Ireiz Lizarragarekin oraindik 2 minutu gehiagotan ariko gara, baina salto egin behar dugu estudio zentraletara azken ordukoaren bila, bertan gure lankide Itxaso Leon Prest dauk ordukoa, gure gana ekartzeko. Itxaso Leon, egunon? Kaixo, bai, egunon, jakin dugu lakoak Euskal Autonomia Erkidegoko sektore publikoan euskarazko hizkuntza eskakizunak egiaztatzeko 2 bide berri arautu dituela. Lanean erabiltzeagatik euskara egiaztatzea eta sektore publikoan lanpostu bat lortzeko hautaketa prozesu batera aurkeztea. Ostiral honetan bertan argitaratu du Euskal Herriko Agintaritzaren aldizkarian 2025ko azaroaren 4ko agindua Ibone Bengoetxea lehen lehendakariorde eta kultura eta hizkuntza politikako sailburuak sinatua. 2 modalitate berri horiek lehendik dauden bidei gehituko zaizkio, IBAPeko azterketak gainditzea beste titulu ofizial batzuk baliozkotzea edo salbuetsita geratzea ikasketak euskaraz egin izanagatik. Hala, aukerak zabaldu eta administrazio publikoan hizkuntza eskakizunak egiaztatzeko prozesua erraztea da asmoa azaldu dutenez. Lanean erabiltzagatik euskara egiaztatu ahal izango da esan bezala, hau lanpostuan euskara erabili duten sektore publikoko langilek eskatu ahal izango dute, beti ere lanpostuaren derrigortasun data aurkeztuta gutxienez urtebete ematea eta erakundeak euskararen erabilera plana izatea. Hizkuntza eskakizuna egiaztatzeko beste bidea sektore publikoan lanpostu bat lortzeko hautaketa prozesu batera aurkeztea da. Probak aurrez IBAPek baliotsitakoak euskara hutsean izan behar dira, prozesu hau gainditu egin behar da eta deialdiak aukera hori zehaztu egin behar du. Eta bestalde, aipatuko dugu ere Espainiako Auzitegi Nazionaleko espetxe zaintzako fiskaltzak helegitea aurkeztu duela Gurutza Agirre Xarobe, Itziar Alberdi eta Josu Narbaez euskal presoen 3. gradurako proposamenen aurka. Fiskaltzak errekurritu egin du Euskal Autonomia Erkidegoko espetxe administrazioak tratamendu batzordeek proposatuta onartu duen 3. gradura igarotzeko erabakia eta horrela gelditu eginda progresioa eta aipatu presoak espetxera itzuli beharko dira. Sarek ohar batean adierazituenez, beste behin ere 400 kilometrora euskal espetxeetako profesionalek beren espetxe bilakaera ezagutzen duten presoei buruz erabakitzen dituzten irizpideen aurka erabaki da. Eta gaineratu du zoritxarrez fiskaltzak ez duela irizpide juridikoetan oinarrituta hartu erabakia borontate politikoetan baizik. Eta horrela, saretik lantzen ari diren bizikidetzarako bidea oztopatzen jarraitzen dela. Hauek orain arte aipatzekoak, 12etan informazio gehiago.
Eskerrik asko Itxaso Leon, eguerdiko 12etan jarraituko dugu informazioari heltzen. Iraitz Lizarragarekin jarraituko dugu, pare bat minututan segituan agurtuko dugu, baina oraindik ere badugu berarekin zer aztertu eta zer kontatu hoian, Bai, bueno, nik Iraitz, eta gustatzen zait hoien inguruan ea, antzera ero pentsatzen duzuen galdetzea, hau esan zenuen behin. Arteak mezua izan behar du moralinan erori gabe. Bai, segitze pentsatzen netzat. Nire ustez garrantzitsua da artea erabiltze balin badet eta bidea aukeratu balin badet da, azkenean iruditzen zaitelako mezuak botatzeko eta zabaltzeko tresna edo lanabes ikaragarria. Baino, aste balin magea ja adoktrinatu nahian eta moralinak botatzen, gaizki. Nik uste, bai, erantzunak eman baino galdera planteatu behar ditula iruditzen zaitu. Zentzu hortan. Eta zuk ikusle bezala, zer espero duzu antzezlan, zirko ikuskizun, dantza ikuskizun bat edo ikustera joaten zarenean? Niri zerbaitek astindu behar dit, bai, zerbait hor, ez dakit, esaten oso gorputzekoa daure, bai, ez, askotan sentitzen dut, gorputzean zerbaitek klik egiten ditela, edo emozio bat sortze ditela, edo ez dakit esplikatzen, ez da bat ere intelektualitatetik, osa da, bai, gorputzetik amaita ere pixkat astindu behar nahu. Esan duzu gorputzetik sortzen duzu eta sentitu ere azkenean gorputzetik sentitzen duzula. Bai. Beira, ze polita? Bai, oso polita. Badugu lerroburu, ez? Bai. Pelasek abesten du hemen haize hartzera, noa guk haize hartzera ez dugu bialiko Iraitz, baina kaso kafe bat hartzera joan daiteke bera, guk lanean jarraitzen dugu bitartean. Kafeana kontuse. Bai. Badakizue, idatzi dela lagun bati duela minutu pare bat, eizu, ea kafetxoa hartzen dugun eta pixkate kontatzen diogun elkarri. Eta jarri, bueno, irratsaioan entzundako eta gero, ez da kitarko dartu. Ados gara gaur da tortuko dugu. Iraitz Lizarraga, mila esker gaur gurekin izateagatik, eta urren arte. Vale, agur, ondo izan. Eta guentzuleok, bagoaz bixi aurrera. Bai, ez dakite haize hartzera ez, baino kaka hartzera edo joan beharko dugun laizter. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Niretzako ta kaka niretzako, hauset da gauza ederra, mundu guztientzako. Niretzako ta kaka niretzako, hauset da gauza ederra, mundu guztientzako. Kaka zuretzako ta kaka niretzako, hauset da gauza ederra, mundu guztientzako. Kaka zuretzako ta kaka niretzako, hauset da gauza ederra, mundu guztientzako. Bertso berri batzuek nahi nituzke kanta, gustatzen zaionikan inor baldin bada, historia guztia izango da kaka. Kaka zuretzako eta kaka niretzako hauxe da gauza ederra mundu guztientzako, horixe abestentzon Oskorri taldeak eta horixe dakarkigu orain kaka. Atzo aurkeztu ziguten korrikaren urrengo edizioa, martxoaren 19 atarratzen abiatuko dena, bada ekimen horren baitan korrika kulturala ere aipatu behar dugu. Igual da la pobre, kaka egin beharko dugu, egoteko libre. Eta oraingoan korrika kulturalaren ekitaldi nagusi gisa kaka antzeslana daukago. Euskal kulturaren oholtzan kaka mokordo bat agertu da. Kaka azaleratu da eta egoeraren analisia egin behar da. Nork egin du, noiztik dago hor, zer irudikatzen du, eta orain zer egin kaka honekin, noren ardura da, nori tokatzen zaio marroia argitzea, garbitzea. Hau guztia, Xanti Agirrezabala eta Ainoa Aierbek erantzun beharko digute. Galdera mordoa dira, kaka mokordoa esan genezake, eta telefonaren beste aldean ditugu, antzezlanaren etxegu orokorraren aurretik, egunon? Egunon, hementxe, Xanti eta Mikel Azkurain. Bida, Mikel azkenean, karo. Bueno, aizu eske... Egunon, bai. Egunon, Mikel. Ez duen kide bat egin da holanien, Ainoa. Ondo da. Danak maite zaituztegu berdin, hemen ez da dia inorre kontrakoan petxatzen jarri. Bueno, lehenengo galdera, ea urduri zaudeten?
Bueno, a ber, puntxuekin, hor barruen sartuta, areto barruen hainbeste orduen saiatzen egon da gero, baina pixkat argile ikusten hasikoa kakata, a ber, ba, ze erantzun. Txingurriak hasi die bere lan etxen, bai, ortomatzen die txingurri batzuk. Bueno, jakin mina segulakoa daukagu kakarekin izenburu oso aproposa behintzat ikuslegoaren arreta zuen ganatzeko kaka eta euskal kulturan holtzan kaka bat. Bueno, egin ditugun galdera guztiei erantzuna emango dieguzu? Bai, deigarrile, denontzat deigarrile, eta azkenen finien danak bat gaituna aldi berien kaka, baina, bueno, bai, deigarri egiten jarraitzeu, hortaz ere jardungo bla emateu, antezelanak. Bueno, galdera hoien erantzun danak ez dakit, bueno, horri biliko lau pertsonaik, kaka mokordo baten bueltan, ba galdera hoien egiten, erantzunek topako dituen, ikusin berko dugu. Aizue, lehen emanaldia hurbiltzen denean ere, badakigu ez, antzerkiaren giroan kakapila esan ohi dugula, nolabait gauzak ondo joan daitezen opa egiteko edo, txiste hau askotan egin dizuete dagoeneko kakapila asko jaso dituzue unotan? Ba ez, baina ni nire buruan pentsa dut, hau zela, gure artean, ohitura bat, hasi aurreko olako energia puskat elkartzeko, danon artean da, kaka zarra, kaka pila esaten dugu, baina espetakulo honetan ez dakiz esan biakon, ez dakiz, bera mantendu, gero zango zu, gaurkoa pasota gero, hori gero zehaztuko, hasi horretik. Igual komuneko papera da, hemen esan behar duzuena, horrelako Lore sorta. Baita ere. Porru sorta. Bueno, Xanti, Erika Olaizolarekin sortu duzu lana, orain laizzer ikusteko aukera izango dugu, eta jada, itzordu batzuk baditugu, eta agendan ere, badauzkazute, antzoki batzuetatik igaroko zarete, eta lotuta badaude. Hainbat emanaldi, ze sentitzen da, oraintxe Iraitz Lizarrak esaten zigunez, Euskal Antzerkia pixka bat bazterreko superbibienteak zaretela, zer sentitzen duzu da batzuk, emanaldi batzuk lotuta edukita? Horre uste jo guk, bueno, bakorrika kulturalak sekulako babesta mandigula hortan. 30 emanalditik gora itxita daude, oindik segitze data berriek ezartzen, eta oso guztua gaude, bueno, bakorrikai esker ere iritsiko gea, Euskal Herri luzeta zabalien, zarri gure salmenta kapazidadien aliatez gehan lekuta ere bai, orduan oso pozik gaude esan. Lehenengo hori, hiriburutan ingoie aurkezpena, estrenaldiek, eta herri eta pasako da ondoren, eta bai, tope. Eta, ondio erosi ez da bena, mobidu deia, porque hemen gure agendak betetzen, nahiko beteta dauzko, Programatzaile gai bai entzute dirratile, bakide. Gaina hau dabe, porque gentiak ikustian nahiko dau. Beraien herritarrak, orduan, mobidu iztila. Bueno, Mikel, nik esan dut, Erika eta Xantiren antzeslan bat dela, baina, bueno, zuri ere iritsi zaizu proposamena, eta jakineko nuke, ze pentsatu zenuen, lehenengo aldiz hau zure eskuartera iritsi zenean? Bueno, nik ez dautzen dituen pixak, bai Erika eta bai Xanti, eta, bueno, postasun ondizia, postu nintzen, nerekin akordo izanaz, eta... bueno, espetakulua, kaka, eta honek gazte honek ze da bile, baina kakagoa eta kaka bera. Baina fidatu nintzen beraien gan, aurrera eta gaztiekin lan etxeko bezia zen, eta zen, konfiantza osua jarri, eta aurrera eta betxu, arrazoia zeuken, eta funtzionau itxura dauka osua, funtzionako da bela. Ainoa Ierbere holtzan ikusiko dugu, okerez banago, lau okarituko zarete ez? Mikel, Erika, Xanti eta Ainoa. Hori da, Lauro gibiliko gea, lau pertsonai, hor amantzezlekuen, eta ikusta, ekipo errain dugu egizan. Aizu, azkenekoan Mikel Askuren gurean hemen bigarren kafean izan zenean, lerroburu hausi izan zen, ofizioa sentitzen zuela bere buruan. Xanti, Mikelekin lan egiterakoan, ofizio hori ere antzematen da, somatzen da? Ni uste, gu aktorie gea, baina, teatreruek bageala, eta bageula zen hori, hoxe ez, eta ekoizpen bat geu aurrea emate deunien ere hori dana hor da, ekipo handi bat sortu dugu eta lanak ondo delegau eta banatzen haitu gea, baina gero zaretzea eta naztea eta bakeu zen hori hau hola, besti hola, proposa hau eta guretzat ere Ainoa eta Mikelek bestelako ibilbide luziak eben aktoriekin lan egitien, hor bakeu ze ikastile eta ze xurgau esponja hortatik.
Badakite Oiana Maritorena lankideak Ainhoa Ierberia mua bota diola behin baino gehiagotan gurekin kafe hartzeko eta borroka horregan jarraituko duela, baina nik beste mua botako dut, ze nire Instagrameko konturik gustogonetako araintxe bada, Erika eta Xanti, pinipon pixkat horrela. Eta akaso zuek ere kafe hartzera etorri barko duzuela gurekin, Xanti? Bai, noski, bai, estoy konbidautako jungo, Hauxe gonbidapena, orain data zehaztea besterik ez dugu falta. Hainbeste manaldi dazkeo, tarti topatzen deun. Topatuko dugu batetik eta lasaiet bestela joango gara gu emanaldien atarira zuekin egotera, ze ulertzen dugu. Tolosan badaukagu, Bai, tolosan badaukagu, maiatzien, así que... Bai. Gerturako behatzuenean. Bikote, mila esker minututxo hau gurekin pasatzeagatik, zera esango dugu, lore pila, emanaldiaren atarian. Eskerrik asko zeuei. Gero arte. Ahor. Gaur martxoak 18 eta portuak bibarku, noiz erori da sabaia, ta nola ez naiz ohartu, bizitzak eraman zaitu, zen eraman lekuraino, zerua ez dago argi, zerua ez dago laino, hau alak nahi eta hain zabiltza, hau alokatu horrek. Entzuleok hemen ari gatzaio, gure bigarren kafeko laugarren gonbidatuari kantuan, eta besotatik besora dabilkigu, baina uste eta matxoren besoak nahiago dituela beste edonorenak baino. Bueno, horrela izaten da ez? Amaren besoetan egon nahi gara ondo. Bai, amaren besoetan. Bai. Zea bestia etorri zait burura? Amaren besoetan. Bai. Sorotan bele da, ez? Bai. Amaren besoetan, bale. Amaren besoetan. Bale, ya está. Eskerrik asko. Entzuleok, Laizter jarriko gara Bilbora bidean datorren asteazkenean izango den Itsas Museumeko Sahara anzturaren aurka, Mendebaldeko Sahara eta frankismoaren biktimak egitasmoaren inguruan irantzu mendiarekin aritzeko, Hegoa institutuko kide da bera, baino arte eszenikoen agendari ere heldu behar diogu urrengo minutuetan, eta Oiana Maritorenaken beren eskutik, kontatuko dizuegu, gaur bertan esaterako Galdakoko Torrezabal kulturetxean badugula hitzordu bat. Bai, egia da ez dela antzerki hutsa bakarri, baina, interesgarria izan daiteke interbiu lana 8etan. Bi aktore dira, Telmo Irureta eta Dorleta Urtabizkaia, eta elkarrizketa bat egingo dio Dorletak Telmori de Aguaiarena bere kortoa ikusi ondoren. Eta nik uste dut, baduela zerbait ere interpretaziotik, ez dela elkarrizketa hutsa. Horregatik, proposamena ere hementxe. Ana Goitia bere katana lanarekin Ugaoko kulturetxean izango da 7etan, eta hemengo gure Josune. Bai, Josune Belez de Mendizabal. Laizter berreskuratuko dugu, Ea egia den. Bai. Umezurt sentitzen gara Josune gabe. Ikustera joan gaitezke gaur nahi izan ezkeo Zigoitian izango da, bertako gizarte eta kultur zentroan 8etan, Lesbobe taldeko, Bobe taldeko kide da bera, eta dada lala ikusikizuna, eskeniko dut. Hemendik besarka da ondi bat, Josunerentzat, eta... Eta kakapilla. Eta lorepilla esan duzue. Lorepilla kaka ikuskizunari, bestei kakapilla, ez? Eta dada ulalan horre izango da, Ane Gebararekin batera, ez da? Eta Jason Gerrarekin. Hortxe. Besarka da bat, iruroi. Arizona ikusteko aukera izango. Bagizu oraindik ez dudala ikusi. Eta begira, leku desentetan ibili dira. Bai, eta bira egiten ari dira. Aukera gaur, Lekeitioko ikusgarriaretoan 8:30 eta bihar larunbata Antzuolako Torresoron 6:30. Joan den astean estreinaldi honi buruz hitz egin genuen, Orman Foster konpainiarena, Ricardo Irugarrena eta ni, eta gaur Azpeitin Soreasun bertan 7etan. Beste lan bat, hemen Iruñako geltokian hola proposamen bereziak egiten ari dira, eta gaur Zoria eta Atzoko Zaporea 22. mendean lana eskainiko da. Eta lan berezia da, alde batetik dastaketa egongo delako eta ondoren antzerki laburra. Eta orduan nahi dituztenak dira bi gauzak uztartu.
sartu, irudimena antzerkiaren bidez, eta dastaketaren bidez, gozamena. Eta antzerkia La Mapatxa antzerki taldearen eskutik egingo da, eta bertako kide da Marko Goikolea. Hemen izan genuen, inaiz inoiz Dublinen izan lanaren idazlea bera izan zen, bera Iruñakoa da, eta bere antzerki taldearekin egingo du antzerkitxoa. Mutrikuko egainagunean bakarizketa, eta arratsaleko 7etan, antxe ni. Hori da, antxe jendeak dagoeneko kokatzen duela antxonen bakarizketa honen giroa, ezta? Bai, nik uste dut, baiet. Beste bat, oraindik ikusi gabe dudana. Baita nik ere. Uste zerrenda luzatzen aizaizula egon hori? Zerrenda oso luzea daukate, egia da. Bueno, hau, ikusi duzu, nor naizen baneki, nahiko duela gutxi estrenatutakoa, beraz agian hementxe izan genituen eta oso elkarrizketa interesgarria izan zen, baina oraitik ez dut ikusi. Begira, gaur Baiona Hego Akitaniako eszenatoki nazionalean 8etan. Eta dantza ere badugu gaurko lana, Osalasa konpainiarena Sopelako Kurtzio Kulturgenean 7etan eskeniko da. Famululau.0 Iruñako Unibertsitate Museoan, bertan antzerki, dantza, robotika eta adimen artifiziala nasten dira. Ez dakit oso ondo izango den, baina bitxia eta berezia ziur. You have an inner world, so what? Oh my god. Oh my god. Getxon, musike barrin 8etan. Denboraren joanari buruzko hausnarketa sakonetik abiatutako dantza ikuskizuna. Flamenko pixka bat ere badaukagu, Los Bailes Robados lanaren eskutik, Barakaldoko antzokian 8etan. Dantza garaikidea lezon, Igor Kalonjeren lana, 7:30, eta proposamen hau oso berezia da Aintzira eta Genoveva Ferrozide. Dantza arte sonoro ikuskizuna da, eta Barakaldoko Orkonera Lutxana bilduman eskeniko dute 8etan, eta bertan elkartu dira Aintzira taldeaz kokide dira, arkitekta dantzari bat eta musika ekoizle bat, eta beraiek sortu dute lan hau. Eta gonbidatuetako bat izango da Laister, datorren ikasturtean, datorren urtean, markatu. Eta beste lan proposamen bat, ez? Bai, esan behar nizun, nik ezin dudala, zuk proposatu dituzun horietara, badaukadalako itzordua dagoeneko. Ze itzordu daukazu? Adiorik ez ikusiko dut, antzerkia, eta ez dakit pres nagoen ikusteko, edo ez nagoen ikusteko. Ze xamurtasunari eta gizatasunari buruzko historio bada, zainketa aringarrietan eta ongi hiltzean oinarritzen dena. Hau da, heriotza ere hortxe presente izango da. La dramatika erranteren lan honetan, bizitzaren amaiera nolakoa izango den galdetzera bultzatuko omen gaituzte, hori esan digote, eta badago hor, Done Jakue bidea ere aipatuko dute, eta ez dakit heriotzari buruz pentsatzen bukatu beharrote dudan nik ostirala. Bueno, nik ikusia daukat, eta ez dut uste gaizki pasa. Ez dut gaizki pasako. Ane Pikaza eta Patxotelleria holtzan. Dira, bai. Eta bai, beste egin badaude. Bai, Egoitz Sánchez, Idoia Merodio, Loli Astoreka eta Aitor Borobia. Hau esek, seiko teorio osatuko dutena. Bueno, guztia entzuleok, soiek ostiralari dagokionez. Baina larumaterako ere baditugu, Iruñako geltokin esaterako, eta gaueko emanaldi bat gainera, Oiana. Ez dira inoikoak gaueko 10:00 izaten direnak. Ja, falduta joateko. Bai. Hori da, nik uste dut egiten ari direla geltokin olako proposamen bereziak edo, eta, arima eta bihotza eskeniko dute, Jokin Oregik zuzendu du, eta 2060an kokatuko gaitu historia honek. Eta B izango dira bi pertsonaia protagonistak, Mikel Osada eta Anje Oregi aktoreak, eta badirudi aztoratuta dagoela, B beti alfertuta da bielako. Eta ez dituzte izena jarri nahi, eta sinopsian agertzen da, A izan daitekela edozein, B ere beste adibide batzu jartzen dituzte, eta bitxia eta Jokin Oregik idatzea baldin bada ziur interesgarria ere izango dela. Itzaurrea ere Iruñan eskiniko dute arratsaldeko 6etan, eta hau kaleko ikuskizun bat da, Pistifaktoria laborategiak eta fikzio fabrikaren artekoa, eta etorkizuna irudikatuko dute, kaletik egingo duten ibilbide batean. Beraz, begira, Itzaurrea 6etan, gero afaldu, eta 10:00 bestea, Iruñean planearra. Menu kompletoa. Bai, gaina Iruñako giroa, eharra beti. Aurkezpena eta azterketak zer eta desfilea lanak, 3 antzerki labur, Mutrikuko Zabiel Kulturetxean eskeniko dira 6etan. Eta dantza asko daukagu biharko. Amama, aukeran dantza taldeko Azaiako zineantzokian 6etan, Ona dantzaz konpainiako Altxasuko Jortia Kulturgunean 7:30,
Amores edo maitasunak, Bakioko txakolingunean 7 Adriana Bilbaoren flamenko ikuskizuna, Après vous, madame, Bilboko Guggenheim Museoan 6 tradizio eta vanguardia bateratzen dituena, eta musika zuzenean izango duen ikuskizuna, Atik konpainiaren Hots Berrizko Kulturetxean 7 Eva Guerreroren konpainiaren lana Tierra de Nadie Zigoitiko Gizarte eta Kultur Zentroan 7 Aukeranek ere beste lan bat Aiurri Iruñako udaletxeko plazan eskainiko du 12 eta Animalien inauteria berriz Atarrabiko Kulturetxean atxaldeko 6 Unboxing bat bitartean, Goiuri, ze iritsi zaigu? Anpoltxin iritsi zaigu, zerbait, ez dakit zer den, gainera ikasi du postariak nere izena. Bai? Bai. Eta ondo esaten du? Ondo esaten du. Tamakala. Wow. Koplarik kopla, Xavier Berasaluze Leturia. 45 urte egin ditu Leturiak, han eta hemen kopla kantatzen eta liburu batean bildu nahi izan ditu berak kantaturiko kopla gehienak. Trikitixa eta porrusaldak, denak hitz jasoz eta hainbat datu bilduz. Ben, lan mardula, Ze ona. Ba, entzuleok larumateko proposamenak bota dizkizuegu, baina iganderako gutxi batzuk ere baditugu oraindik, eta helduko diegu, Hondarribiako itxasetxetik hasita, arratsaldeko 7 52 ertz izango delako. Bai, eta bertako aktoretako bat azaroaren amaiaren hemen gurekin izango dugu, Amaia Irazabal, gaur bertan adostu dut berarekin, beraz hementxeta, bere aldamenean ere, kakan antzezle lanetan da bien, Ainhoa Ierbe, beraz, ea ze kontatzen digun hemen digutxira. Sanarte lana Gasteizko Zabalgana gizartetxean eskainiko da 7 eta bi elkartek euren lanak plazaratuko dituzte lan honi esker, Azirkarte eta Zirkulanduz elkartek. Itzulera, Deiabu konpainiaren lan hau Azpeitiko Soreasun eskainiko da 7 eta magia ikuskizun bat proposamen gisa, Tor eta Txoborro. Berangoko antzokian 6 Aspaldi emanaldi honi buruz edo ikuskizun honi buruz hitz egin gabe genbiltzan, postdatari gabeko gutunak berriz ere emanaldi bat eskainiko dute Eskoriatzako Zaldibar antzokian eguerdiko ordu batean. Eta Mitxu, Ainhoa Ierbe eta Atesa Andonegi lanean dituen aktoreak, Hondarribiko Mendeleku Kirol gunean izango da 12 Ainhoak, bizkorri ibili beharko du eguerdiko 12 bat, eta atxaldeko 7, baina Hondarribin biak dituelako. Minan ere, Mutrikuko egainagunean izango dugu 6 eta Amama aukeran dantza konpainiaren amonei edo eskinitako lan hau, Urretxuko Labea Garetoan atxaldeko 5. Ba, hoexek hainbat eta hainbat gure proposamenak, eta esan da bezala, bagoazela aurrera protagonista gehiago segituan agurtu behar ditugu eta. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eguzkiak urtzen du goian, gailurritako elurra. Guarka da jausten ibarrera, geldigaitza den oldarra. Dagoneko entzuleok eskuragarri da. Egoaren webgunean, egoa.ehu webgunean, hain zuzen ere, saharauis, las otras víctimas del franquismo y postfranquismo, memoria, desmemoria y responsabilidades del Estado español. Hortxe Abdeslam Laxen, Omar Laxenek ondutako lana, nolabait, liburu eta txosten Saharako herriaren memoria kolektibari buruzko azterlana, eta frankismo garaian eta frankismo ostean bere biztanleriaren aurka egindako krimenei buruzko lana. Ikerketak Espainiako estatua zuzenean implikatuta dagoen krimenak aztertzen ditu, ala nola Siri Mohamed Basiri buruzagi Sahararen baiketa, ondorengo desagerpena, baita hirugarrenek egindeko krimenak ere, Frantzia edo Maroko kasu, Espainia izanik mendebaldeko Sahararen potentzia administratzailea. Etengabe gabiltz zabaltzen.
eta lan hau nolabait eskuragarri dago eta datorren asteazkenean ere izango da, haren inguruan behar bezala hausnartzeko jardunaldia kontra el olvido, ahanzturaren aurka, Víctimas del franquismo y Sáhara Occidental asteazkenean izango da, hilaren 19an Bilboko Itsas Museumen, eta bertan ikerketa honen hainbat eta hainbat adar lantzeko eta aletzeko aukera izango da. Inor, ez inor, menpekorikan. Nor bere buruan jabe. Herri guztiok bat egin. Mendebaldeko Sahararen frankismoaren biktimen inguruan hausnartu nahi da eta egitarau mardula prestatu dute horretarako. Bertan Ebaba Hameida kazetari eta idazlea, Monika Hernando Bilboko giza eskubideen bizikidetza eta lankidetza eta kulturartekotasunaren zuzendaria, Nati López de Muniain Euskal Fondoako presidentea, Mutjar Leboiji Euskadiko Saharar ordezkaria, edota Egoako zuzendaria Irantzumendia asko izango dira bertan, baita noski preso eta desagertu Sahararen senideen elkarteko presidentea eta aipatu dugun liburuaren sortzailea Abdeslam Omar. Irantzumendia asko Egoako zuzendaria hementxe daukagu telefonoaren bestaldean eta horrengo minutuak berarekin egingo ditugu. Irantzu, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon, eskerrik asko. Tira, aipatu dut jardunaldi honetan nolabait ahanzturaren aurka ariko zaretela, ariko garela Bilboko Itsas Museonen izango den jardunaldi honetan, eta erdigunean jarri dut Abdeslam Omarren liburu hori, nolabait informe horietatik abiatuta, jardunaldi hauek saiatuko direlako hausnartzen, frankismoak berak Mendebaldeko Saharan eta kasu entzuleari urrun xamar kokatzen zaion ardura horren inguruan hausnartzeko, esan dezakegu hor kokatuko garela, nolabait jardunaldi honetan? Bai, hala da, jardunaldiak nahi izan, memoria berreskuratzeko ekimen bat, ez? Hain zuzen, esan duzun bezala, frankismo garaian eta Mendebaldeko Sahararen menperatze kolonialaren garaian, ez? Izan ziren krimenak biztaratzeko, horretaz hausnartzeko eta baliatzeko ere egon daitezkeen tresnak edo erramentak, ez? Memoria demokratikoaren legea kasu, ikusteko ze aurrera pausuak eman daitezkeen egia, justizia, reparazioa, ez? Eta berriro gertatuko denaren bermea izateko Mendebaldeko Saharako herriak, ez? Nolabait jardunaldiak ere kokatzen du erdigunean ardura kolonial hori irantzu eta ezin gaurkotasunetik gertuago daukagu nazioarteko nolabait aktualitateak dakargunean, ez, Saharar herriarentzat autonomia proposamen bat eta ez iraganetik, ez, aitortu zaion eta inoiz betezten autodeterminazio eskubide hori, ez? Bai, hori da. Erroan dagoena azken finean horixe dalako, ukatzen zaiola, oraindik ere Saharar herriari autodeterminazio eskubidea eta azken berriak ez dira oso itxaropentzuak zentzu horretan, horrexegatik honelako txostenak eta ekimenek behin eta berriro bultzatzeko beharrean aurkitzen gara, ez? Ez ahaztutzeko, erroan hause daukagula ukamen bat, ez? Autodeterminazio eskubidea, eskubide kolektibo bat den hori, ukatzeko, hainbat eskubide zibil, politiko, ekonomiko, sozial, kultura, urratuz joan dira Mendebaldeko Sahararen herriaren historian zehar, ez? Eta hori izan da, frankismo garaian, eta baita ere, demokrazia edo garai horretan ahaztu ezin dugu jarraitu izan dutela, giza eskubideen krimenak herri honen kontra, ez? Eta horretan, erantzulea izan ez ezik, ere Espainian estatua da konplizea, ez? Frankismo garaian erantzule zuzena, baina ondoren ere jarraituz joan diren eta egun erarte, ez? Jarraituz joan diren krimenen konplizea izaten jarraitzen duela, ez? Aipatu dut. Orduan apelazio hori egin nahi zaio, ez? Estatur Espainiari asumitzeko bere responsabilitate historiko, politiko, moralak, ez? Eta judizialak ere, ez? Bai.
Aipatu dute irantzu egoa.ehu.eus webgunean egoa nazioarteko lankidetza eta garapenari buruzko ikasketa institutuaren webgunea sartu eta bertan lehenengo banerrak kokatzen gaitu jardunaldi honetan, kontra el olvido, ahazturen aurka, eta hantxe dagoeneko eskuragarri dagoela segituan aipatu dugun liburu hori. Nolabait, jardunaldi honen irekiera ongitorriaren ostean aurkeztuko den liburua, Abdeslam Omarren lana, lan mardula da, esan da bezala eskuragarri dagoeneko webgunean bertan, nik dagoeneko azken orduetan ere, bueno, osorik irakurtzeko ez, baino bertan murgiltzeko aukera izan dut, eta diodan bezala, lan mardula egin du Abdeslamek, nolabait irakurtzen ari garen, ez, ardura kolonial hauek, ardura politiko hauek, baina batez ere giza eskubide urraketa hauek nolabait katalogatu, informe bihurtu, eta iaia lan divulgatibo eta ikerketa lan bat osatzeko, ez? Bai, ala da, mardula benetan, eta animatzen dituten zuledanak, deskargatzea liburua irakurtzera, eta noski hurbiltzera, azaroaren 19an egingo dugun ekitaldi honetara. Liburuan Abdeslamek sekulako lana egin du, onartu beharrekoa da ere beste pertsona batzuk horren atzean laguntza eskaintzen egon izan direla, Luis Mangarranekue Baskazu edo Carlos Martín Beristain ere, eta egoako lantaldea bera, onartzeko alitzateke egin duten ere esfortzua honetan. Orduan, aukera paregabea izango dugu liburuaren aurkezpena egiteko, eta horren arira, esan duzun bezala, hausnartzeko, frankismoaren biktima ahaztu hauek diren, Saharar herriko biktimak, eta dauzkaten eskubideak ere nola bermatzeko solidarioak izan gaitezke Euskal Herritik ere, izan ere, ondo baina hobeto ezagutzen ditugu Euskal Herrian frankismoaren krimenak izan zirenak, Horrexegatik mailetariko baten aurreikusten dugu bai batzea AFAP Redeza edo AFAP bezalako Saharar familiarren elkarteak, berton Euskal Herrian familiarren biktimak diren ere elkarteen lana, adibidez martxoak 3ko Nerea Martinezek parte hartuko du, edo Josu Ibargutxik ere, frankismoko krimenen aurkako kereilaren Euskal Plataformako kideak, Gure elkartasuna ezagutzen dugu, Euskal elkartasuna Mendebaldeko Sahararen alde, bai laguntza humanitarioan eta bestelako lerroetan, baina kasu honetan fokua jarri nahiko nuke, honek ere batzen gaituela, eta zelan egin dezakegun aurrera elkarrekin, elkar lotuz dauzkagun borrokak, Aipatu bezala liburua eskuragarri dagoeneko, aipatu dut Egoa Institutuaren webgunean sartu eta bertan argitalpenak atalean klik eginda, segituan topatuko duela entzuleak aipaturiko lan hau, Las otras víctimas del franquismo y postfranquismo, memoria, desmemoria y responsabilidad del Estado español, Abdeslam Omarren dutena, baina dagoeneko eskuragarri eta jardunaldi hauekin bat egin nahi duenarentzat irakurgarri ere badagoena. Aipatu dut jardunaldiekin bat egite hori irantzu, ez dakit izen ematea nola egin behar duen entzuleak, aipaturiko jardunaldi eta mailinguru hauetan parte hartu nahi eta entzule bezala egon nahi duenak, zer egin behar duen azalduko diegu? Bertaratu daitezke, egitaragua hori esan duzun bezala, Egoako webgunean daukate eskuragarri, eta hurbiltzea daukate azaroaren 19an Bilboko Itsas Museoan egingo dugun ekitaldi honetara goizeko 9:00 eta 5:00 arte. Bertan 3 mahai inguru izango dira, lehenean frankismoaren biktima sahararrak, justizia eta memoria izango dira lantzeko, bigarrenean berriz isilarazitako ahotsak, memoria biziak, frankismoaren biktima sahararrak, eta euskaldunak eta 3. mahai inguru bat ere, memoria frankismoaren biktima sahararekiko erantzunkizun politiko gisa, eta bertan Eusko Legebiltzarreko ordezkari politikoak ere izango dira, eurei ere nolabait etorkizun politiko hori nolako izan behar den, nolakoa behar luken galdetu eta eurekin ere hausnartzeko. Juanma Balerdik emango dio, Euskal Fondoako zuzendariak itxiera jardunaldiei, eta esan da bezala, sarrera doako izango da, eta bertaratu zaitezkete, goizeko 9:00 harrera eta materialen banaketa izango da, eta hortik aurrera, Saharar herriaren eta nolabait aipatzen ari garen Espainiar estatu
estatuaren ardura kolonial eta politiko honen inguruko hausnarketa luze eta zabalean. Onarte dauzkagun minutuak esan da bezala entzuleok datorren asteazkenean izango duzue guztirako aukera, guk Irantzu Mendiari eskerrak ematea besterik ez zaigu falta, eta datorren asteazkenean Irantzu bertan ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko espazionengatik zeuei. Mila esker zaindu. Mikel Urdangarinen Zugan kantua Saharari kantari proiektutik, bide batez, Laister proiektu honen inguruko nobedadeak ere kontatzeko moduan izango gara entzuleok, hain zuzen ere Kursal antzokian egon ostean, berriz ere hainbat euskal artista bilduko direlako kantuan, Euskal Herriko hiriburu batean. Mikel Urdangarin entzuten egingo ditugu hurrengo 2 minutuak entzuleok eta segituan gai gehiago eta parte hartzaile gehiago, bigarren kafe honetan. Lurrara heldu hau, lur zigortu hau, sendatuko da, bihurtuko da, eta biziko da. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donostialdea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazpi, 94.6. Naiz irratia. Naiz irratiko 50 Euskal musikan berriena. Pam param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam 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 param pam. Baina baita klasikoenak ere. Hor zaude dantza gauzitan zer debrubara pasatzen zaiko goaren baita. Eta noski, nazioarteko klasikoak ere bai.
Gozatu nagusiki gure musikaz. Baina baita nazioartekoaz ere. Gozatu musikaz. Gozatu Naiz Irratiko 50. Servilleta bat lau korapiño. Servilleta bat lau korapiño. Spotifyen Naiz Irratiko 50 playlista. Atsegin dut eman, partekatu lagunekin eta gozatu. Hau afizio edo ofizio saioa dugu, eta nondikan eratorri zaizun bilo-bila proiektua, hau da txikitatik, abeltzaintza proiektu bat da. Bai, hau ez da etortzen txikitan izan nuen idei batetik, edo ametxo batetik, ez da hasierako gaztarotik, bai egin dituela nekazaritza ikasketak, Nafarroako Unibertsitate Publikoan, baina bertan ez digute horrelako bide aukerarik erakusten, eta gehiago zentratua dago batez ere industria agroalimentarioan batez ere. Joan nintzen Belgikara, bertan ezagutu nuen animalietologia, asko gustatu ditzaidan, nahiko argi ikusten nuen niri animalien kontuak erakartzen indutela, eta bizitzaren bueltak Nafarroara itzuli eta irakaskuntzan hasi nintzen, 6 urtez. Hori bili naiz, baina beti lehen sektorea erakargarri egiten zitzaidan, beti hori arantzatxo hori hor barnean, eta orain dela iparralde nengoenean ezagutu nuen Moher Aungora hazkuntza bat ezagutu nuen, eta oso ekoizpen polita iruditu zitzaidan, animaliak ere asko erakarri ninduten. Iparralden mugitu nintzen giroan laborantza giroa zen, eta ikusten nuen nola hemen ez da oso ohikoa gazteak familian etxetik jaso ez baldin badute etxaldea, ez da oso ohikoa instalatzea laborantzan edo aktibitate bat hastea, aldiz hor askoz ere ohikoagoa da. Zure ahontzen antzera burugogorra zarela orduan. Bai, nik uste baietz, esan daitekela bai. Ofizio eta afizio, Naiz Irratian. Larunbatetan, arratsaldeko ordu 2etan. Historiak idatzitako gertakari eta mugimendu sozialetan musikak izandako paperaz ariko gara. Gramofonoan, historia duten kantuak. Larunbatetan, arratsaldeko 3etan, Naiz Irratian. Mundu berrietara doazten bideak gurutzatzeko balio du irratiak. Asteleenetik ostiralera, arratsaldeko 4etan, zatoz gurekin, zebrabideara. Ekinez Zapiain eta Oiana Azkue. Egunon, ongi etorri Naiz Irratira. Egunon Pei, egunon entzule. Goizeko 6etan abiatzen du Naiz Irratiak informazioaren aria, egunak dakarrenari begira eta aktualitateko protagonisten hitzekin. Onartu behar dute Euskal Herria nazio badela. Onartu behar dute nazio honek baduela hizkuntza bat euskara dena. Eta onartu behar dute nazioek baditugula eskubide politikoak. Eta hortik hasten da eraikitzen omen denek nahi dugun akordio zabal bat autogobernuaren inguruan. Guk identitatea zaratago mugazgaindiko estrategiak ikusten ditugula gehiago aukera bat bezala zerbitzu publikoak adibidez eskaintzeko. Osakidetza ikurra, kolore berak, baina ez dire osakidetza zerbitzu zuzenak. Enpresa hortako buruk hor lan egiten duten langileen lanbaldintzak eskasak eta gure osakidetza gero eta aulago. Zabakigu bai, alderdi batzuetan berdin Ipar Euskal Herriaren egoera ezela onartzen, baina ezkarren nahi badu irabazia Ipar Euskal Herriuntan gu gira lehen indaga EH Baikin, eta orduan bat egin behar dugu, bestela ez dugu lortuko. 2019 hauteskunde gau horretan nun entzun genuen agura ziron famatu ura, hori gertatu eta dolua egin genuen asteburu batean, eta astelenean hasi ginen lanean. Eta lana bai ala bai egin behartzen talde guztiekin PSN barne. Gaina estapenean ziren tendentziak indartuz doatziela,
orokorki frantziar politika biziki polarizatzen ari dela, bi ekstremoen artean, eta erdian diren alderdiek, bereziki makronista alderdiek, beren sinesgarritasuna azken finean galdua dutela. Kultura politiko berria behar dugula, politika egiteko modu berriak behar ditugula, herrigintzan gauzak diferente egin behar ditugula, elkarlana ezinbestekoa dela. Politikaren ikuspegi tradizional edo murritz batekiko urruntasuna bai, handitzen ari dela gazteen artean oro gara, ez Euskal Herrian, bakarrik gure ikerketa Euskal Herrian egin dugu, baina nolabait mendebaldeko kontu bat da, ez? Eguna jakin beharreko guztiekin abiatzeko informazioaren ariaren lehen edizioa astelenetik ostiralera, goizeko 6:00 10:00. Naiz irratia. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Gaur azaroak 14 da, eta data horren osteguna izango da egun potolo bat. Zergatik, ostegunetan pintxopotea dagoelako, bueno, bai, balitek askotan aipatzen dugu irratsaio honetan pintxopotea, baina ez, datorren osteguna azaroak 20 izango da. Eta zer gertatzen da azaroaren 20an? Bueno, 50 urte egingo direla Francisco Franco, diktadorea hil zenetik. Batzuek esango dute, 50 urte pasa dira, eta beste askok soilik 50 urte, bueno, efemeride honen arira hainbat ekimen ari gara ikusten azkeneko aste eta hilabeteetan memoria historikoaren ariketa bat edo beste ere bai, eta nola ostirala den nila da hasi naiz datorren astean pentsatzen, eta datorren astean hitz egin nahi dizuet luze eta sakon, datoz Radio Televisión Española eta Radio Televisión Española notiziasek edo Radio Televisión Española albisteakek atera duten proiektu baten inguruan. Eta gehiago sakonduko dugu datorren astean, baina pixka bat azaldu egin egin nizuen ze egin dute proiektu bat, webgune bat, eta izena du El País de las 6.000 fosas. Bueno, bertan kontatzen dute, gerra zibilak eta frankismoak hobi komun handi bihurtu zutela Espainiar estatua, eta bertan lurperatu zituztela indarkeria politikoaren biktimak, eta orduan hainbat ikerketatik abiatuta, ze hemen jende askoren lana bildu dute, osatu dute nolabaiteko mapa interaktibo bat, eta mapa interaktibo horietan, bueno, bi gauza egin ditzakezu. Batetik, Iberiar penintsulako mapa ikusi, eta hortik, xaltxeatu eta ikusi zenbat hobi aurkitzen dituzun, zure herri inguruan, eta bestetik, historioen bilatzaile bat egin dute, eta bertan, bideotxo batzuk egin dituzte, kontatzeko, ez, ez dakit, San Atilanoko hierriko hobia, edo begiratzen ari naiz, San Froilanekoak, Robledad de Hierri, Sima de Ocho-Portillo, Ocho-Portilloko Sima, bueno, historio mordo bat daude, eta egia da, mapa batean horrela ikusteak, sekulako, niri impresioa eman ditez, beraiek proiektu honetan ondorizatzen dutena da, Espainian balin bazaude ezinezkoa dela, fosa komun, edo bi komun batetik 50 kilometro baino gehiagotara egotea. Eta normalean egongo zarela, 3 kilometrora. Hori da, gertuago. Gehienez 50 kilometrotara, eta hori, izugarria da. Iruditu zait oso mapa interesgarria, oso, esan bezala, memoria historiko ariketa izugarria, hemen biktima ugari daude, eta dakizu zer den gogorrena, izengabeko biktima ugari daudela. Ordan, zu joan zaitezke ez dakit. Benga, nik gerturatuko naiz, hemen
begiratuko dut nire ingurunean, ez? Hori ere esaten didalako mapak egin dezakedala. Eta ez dakit topatzen dut hemen, begira, asteasuan badago mentxe puntu bat. Eta hemen agertzen da istorio bat, edo osatu gabeko istorio bat, ez? Jartzen du 2011ko iraiaren 3 eta 6 bitartean eskuartze bate egintzela inguru horretan, 1936ko urrian fusilatu zuten Simon Egieren familiak hala eskatuta. Eskuartze horren ondorioz, bilatzen ari ziren gorpua, ez, baina beste gorpu bat lurpetik atera zuten. Oraindik ez dakigu gorpu hori norena zen, baina hemen ere beste hildako bat. Eta horrelako historia ugari eta ugari daude, Euskal Herrian zehar begiratu dezakegu, Amasako hilerria agertzen da baitera antxepa, ez? Asteasutik kilometro gutxira, eta hortxe ere historia bakoitza desberdina da, esan dizut, Asteasukoan adibidez, gorpu bat badagoela, izenik ez duena, baduena, baina ez dakiguna zein den zeintzuk diren beste batean badago, ez? 2013an Amasako hilerrian topatu zituzten 1926ko urriaren batean Tolosan hil zituzten hainbat biktimaren gorpuzkiak. Gorpuak herri horretako hilerritik atera eta Amasako hilerriko panteoi batera eraman omen zituzten, eta Gogora Institutuaren informazioan arabera 3 biktima identifikatu izan zituzen: Agustin Garmendi Aurkola, Jose Garmendi Iraola eta Cruz Iribarren Ezkioga. Gorpuzkiak 2014ko martxoan eman zizkiten senidei eta Zapirain familiako panteoi berean lurperatu zituzten berriro. Honek ere urte datak eta zenbaki hauek pixka bat laguntzen dute, ez, irudikatzen, eraikitzen narratiba bat eta ikusten, ez, nik aipatu dut. Datorren ostegunean 50 urte egingo direla Franco hiltzenetik. Historia honetan 1926an eraildako pertsonak direla aipatu dut, eta 2014an familiari eman zitzaizkien gorpuzkiak. Pentsatu 1926tik 2014ra zenbat urte dauden eta zenbat familiakidek sufritu ote duten honen arira. Hoxe, gomendatu nahi dizuet, saltxatu dezazuen El País de las 6.000 fosas webgunea. Bertan oso bitxia delako eta ikusi daitezkelako, eta egin dutelako hemen historialariek sekulako lana, kolore desberdinetan ere badaude batzuk, ze batzuetan badaude historio argazki gehiago daude, edo bideoak daude, eta mordoa. Eta hori gomendatu nahi dizuet, datorren astean sakonduko dugu gehiago historio batzuetan, baina aurreratu nahi nizuen, ze asteburua dator, eta izebola da ero hauekin, agian hobeto zaudete etxean, webgune interesgarriak arakatzen. Oso interesgarria, eta esan da bezala, Goiurik esan da bezala datorren astean helduko diogu nolabait sakonago eta lasaiago, baina aurrera egingo dugu, eta aurrera egiteko azken ordutan kaleratu den beste disko baten kantu entzuteko garaiz gara.
leku bat ari gara entzuten, Polaris diskotik Amaterraren berriena, disko berriarekin datoz. Pablo Zurutuzak ere hartu du parte disko honetan, gure lankide, duela gutxi arte lankide izan den Pablo Zurutuzak, eta, bueno, hementxe leku bat entzuten gaurko saioa agurtzeko gutxi geratzen zaigun honetan, bide batez, dut, Amaterratarrak ere, gure elkarrezketa akustikoan izango ditugula Laister, beraz, entzun eta gozatu entzuleok, guk Laister agurtuko zaitu ez dugu eta. Gozo hauetan agurtzeko ordua iritsi zaigu, Oiana Maritoren agenbe datorren asterarte. Datorren asterarte. Goiuri Zeizarandia, astelener arte. Eta entzuleok zuek ere, plazara baduzuegu astelenean goizeko 10:05 hementsi izango gara. Informazioaren txanda oraintxe hemen, naiz irratian gu bagoaz asteburu nahi garo. Xondiak, agur. Amaterra taldearen leku bat Polaris diskotik entzun gai duzue dagoeneko plataforma guztietan. Orain bai, bagoaz entzuleok, agur.